abiaduria. Osondo! Bai, abiadura, alkola eta drogak eta distrakzioak, 3 hiltzaileak. Etxera iristen nintzenean, nire amarekin ordaintzen nuen, eta esan izan dizkiot astakiriak adibidez zure errogatik hau, zure errogatik beste hura, eta berak beti utzi dit denetarik esaten. Suposatzen dut errudun sentitzen zelako izango zela. Oso impactantia. Biharrezkoa delako honetan gauzakin enteratia se pasaten dizen gauza dira. A mí me afectó mucho justo cuando entré de bombero. Un día a las 4 de la mañana eran, ya te llaman accidente tráfico, ya más o menos ya sabes a lo que vas a esas horas. Iban tres chavales jóvenes. Yo atendí justo al que iba de piloto. Me acuerdo que cuando le atendí, tenía la cabeza abierta bien. Todavía cuando le atendí tenía pulso. Y pues imagínate la cara que se te ve un chaval joven tal. Y por eso no había nada que hacer. Ese falleció allí. Y el que iba detrás del viaje que se llevaron con el camión perdió un brazo. Y luego el otro tuvo lesiones medulares y no quedó muy bien. Para que veáis que en nada cambia todo. Y lo que os he dicho antes, que siempre es por algo evitable. Benetako kasuk izan direlako. Ikutu mouren gaitxu, orduan jauren azalin ipini gara. Errepideko istripuetan 3 arazo goten dira normalian garrantzitsuena dizenak. Eta kasu honetan arreta falta. Gidariak ez zuen aurkitu aparkatzeko tokirik eta ondo begiratu gabe bota zuen atzera eta amona harrapatu zuen bertan oinezkoen pasabideen gainean. Segundo bateko arreta eza biziak aldatzen duzu. Zure ingurukoeri eta bitimaren ingurukoeri zesanik ez. Ikustiak horien gaitxu, reflexionatia, geure edo geure ingurukoari jakula pasa. Ez dute hotzu dagoela tipo bat, bere kotxe hartu indabela, edan indabela, drogak dituela, da horrez gain kristolako abiaduran doiala. Ni negarrez da dana, zinaz da zabe. Gaia nine bat txikinaukat berape bai. Askotan hartzen da bizikletia da hor situazioan ipinina. Bai. Eta erabaki dau, kotxe hartzea, da zure neba horretik eramatea. Da erabaki dau, zure familia apurtzea. Neuri pasako esaten, nire amak ez ban aurrera. Ez. Gainera nire gurasun beti izaten abe problema bat edo baukazu ez jun inoren kotxian, beti deitzu neuri koixek ordupa dizue bai. Ez montai edo noreaz, igual eranda badao edo oso peligroso alde izan. Hau ikusi baina hori nagoa esaten anke, ez da izango hain importantia edo ja pasako niri edo baina kontziente inaz, nire aiatela pasada zeba hartzen da ben, zer izo.